ondorio latzak ez da ikuabeteetan. Hortitxe jotakoan itzen justu hasieran aipatu duzun moduan ikusi beharko dela, enpresa gehiagotan gertatzen den edo ez, eta antza du gertatuko dela, dagoeneko esaten hasi baitira, han eta hemen, horrek eragin nabarmena duela enpresa askoren egunerokotasun horretan eta errentagarritasunean, beraz. Bai, eta normala da, edo behintzat ekonomiaz kristonbia jakin gabe ulergarria da, ez? Eta gaina espero liteke honen ondorioak bi bidetatik etortzea, ez? Eta edozein kasutan gure kalte, baina bata da, enpresa handi batek tentazioa eduki dezake argindarraren fakturan ordaintzen duena, soldaten aldetik kentzen saiatzea, alegia langilearentzat kaltea izango litekena, edo beste enpresa batzuk pentsatu ditake egiten duten azken produktuaren prezioa igo beharko dela argindarraren faktura horri aurre egin alizateko, ez? Bietan ondorioa kaleko guztiontzat, eta orokorrean bizitzaren garestitze bat daukate ondorio oso da. Hau ikusita Jaurlaritzak dagoeneko iragarri du, mugimenduak egiten hasi da, eta iragarri du Pedro Sánchezen gobernuari, Madrili eta baita Bruselari ere, neurriak proposatuko dizkiotela, argindarraren prezio hori nolabait ere mugatzen saiatzeko, ez dadin horren beste hasi, ze Jaurlaritzat diotenez, Sánchezen gobernua ez da nahikoa egiten ari, igoera horiek egiteko. Bueno, nunca es tarde si la dicha es buena, ez esatea da gazteleraz. Nahiko esanguratsua iruditzen zait, Siden hor bezalako enpresa potolo bat agertu berri izana, Jaurlaritzako honi buruz zehose kondutetea esateko, uste dut nahiko esanguratsua dela, baina hala izan bere, ongi etorria. Hori esan da, pentsatzea horrelako arazo bati konponbidea eman alzaiola, gobernu espainiarra abuztuan saiatu zen bezala, momentuko behin-behineko neurri batzuekin, hori nahiko ilusua iruditzen zait. Hemen problema daukaguna da, merkatuaren, gaina ez da merkatuaren menpe, horrek ere trampa dauka, oligopolio baten menpe dagoen sektore esentzial bat ez dagoela estatuaren edo esku publikoen erabakimenaren menpe. Orduan hori ez zuzentzen ez den bitartean, tiritak jartzen jutea izanen da dena, dudik gabe. Hori zuzentzeko puntuetako bat, horregatik besteak Bruselara jotzeko borondate hori Jaurlaritzarena. Bruselatik araututa dagoen sistema hori bera izango litzateke, ez? Mixeko garestienari prezio berean ordaintzea gainontzeko guztiak eta hori aldatu ezean gainontzeko neurriekin zaila dirudi. Hori da pixkat izebergaren puntak hasi, ez? Hori argita garbia aldatu beharko zen gauza da, baina eske oinarria bera, zuk merkatu bat bezala diseinatzen baduzu sektore esentzial bat, zure erabakimena murrizten duzu, zerbitzu publiko bezala. Orduan, uste dut, kasu honetan, oinarrira sustraietara joan behar gara, eta horrelako sektore hain garrantzitsu bat, eta ikusten ari garen ez gainera, eske agian, gauzak ikusten diren arte zuzenean edo pairatzen diren arte ez ditugu garbi ikusten. Baina egun hauetan ikusten ari garen neurrian hain garrantzitsuak diren sektore hauek, edo eragakimen publikoaren menpe jartzen dira, baina hasieratik bukaerara, alegia ekoizpenetik eta gero dena regularatzera, edo, gainontzekoa izanen da, elektrikekin horrelako tria floja bat, baina ez duen ainora eramanen. Ederki Beñat Zaldua, eskerrik asko, gaur ere gurekin izateagatik eta kasu honetan, Siden horren aferaren inguruan jarruteagatik. Eskerrik asko zuei. Eta jarraian elkarrizketari ekingo diogu, eta gaurkoan Mikel Urbeltz kafe antzokiko arduraduna izango dugu. Izan ere, joan den astean ireki zituen berriz ere ateak Bilboko kafe antzokiak. Urte terdiz itxita, egon ondoren, ireki zituen azkenean ateak esan bezala, urte terdi pasatxo
gainera. Dantza dezagun berriro lelopean egin dute, irekiera ekitaldi hori, eta ostegunen hasi, eta ostiralean eta larun batean ere izan zen, Bilboko kafe antzokian zer egina pandemiaren aurretik izaten zen modu berean. Eta esan bezala, kafe antzokiari buruz hitz egiteko gurekin dugu Mikel Urbeltz, Bilboko kafe antzokiko arduraduna. Arratsaldeon, Gabon. Gabon, arduradunetako bat. Arduradunetako bat. Baten barruan, bai. Iazko martxoaren 12an itxi zenuten eta joan den astean ireki ahal izan zenuten berriz urte terdi pasatxo itxita egon ondoren, irekira ekitaldi ere egin duzue, dantza dezagun berriro lelopean. Nola eutxi ahal izan diozue egoera honi urte terdi pasatxoz? Bueno, zailtasun handiz, azkenian berrogeita langile, berrogei langile horiek ertean izanik, eta bide luze horretan, pentsatuz, iritsiko zela momentua, egia esan ez genuen espero, noski hain luzea izatea, inork, pentsatzen dut inork ez zuela espero, gertatu zenean, itxire bat ikusten genuen, izango zela alako oso inozoki esaten genuen, itxi beharko da, bada kalte bat da, baina, bi aste, hilabete bat, ikusiko dugu, hilabete terdi, baina azkenean urte terdia izan da, eta, lantaldea indartuz, jendearekin bilerak eta eginez, eta ikusiz, amaieran izango zela, tunel horren amaieran argia izango zela sinestuz, ez? Horrela egin dugu. Lehenago ere irekitzeko aukera berez izan bazenuten, baina neurri zorrotzago batzuekin, orain artekoa baino, erabaki zenuten itxita mantentzea. Bai, erabaki genuen bizirik jarraitzea. Erabaki genuen bizirik jarraitzea, ze izan ere horrelako kondizioetan zabaltzeak zeuzkan galera gutzako. Planteatzen ziren irekierak ziren hain murriztaileak gure aforoaren, naiz eta aforoak esan, demagun 50-ean, baina benetako aforoa, mailak, aulkiak, distantziak, guzti horiek, letra txiki edo guzti hori kontuan hartuta geratzen zen 10-15 batean. Eta kondizio horietan ekitaldiak egitea bai antzokierentzako, bai bertako langileentzako, baita ere etorri zitezkeen artistak edo egin ziteken edo nolako kanpotik ekarri beharreko edozein agente edo edozein horrentzako ere galerak izango ziren, galera ekonomikoak. Bestetik ere, etzen ikusten galera horiek edukita, gainera publikoarentzako ere etzen onura handi bat. Hain zuzen ere, kontzertu batean lepo bete egon daiteken horretan, horrelako kantidadetan, horrelako kopurutan ibiltzea, etzen ikusten bideragarri eta erabaki genuen ez irekitzea, eta hori zela modua kafe antzokiak etorkizun bat izateko modua. Ze bestela izango zen galerak areagotzea, eta noski gure diru galerak izango lirateke persiana istea betirako edo behintzat neurri asko gogorragoak izatea guretzako, egoera gogorragoa. Zentzu horretan behin gehiagotan aldarrikatu izan duzue, kafe antzokiak kulturan eta euskalgintzan duen pisua aintzat hartuta, erakunde publikoen aldetik laguntza gehiago jaso beharko luketela. Azken urte terdi honetan ere, babes falta berdinen abaritu duzu, alegia diot ez lehengo ohiko hori, baizik egoera berri honetara ere. Ez, izan ditugu noski, hitzein dugu eta egon gara administrazio desberdinekin, izan ditugu laguntza batzuk. Beti ere esaten dugu euskalgintzaren eta euskararen ikuspuntutik iruditzen zaigu defendatu behar dugula laguntzak eta laguntzak ez bakarrik dirutan. Laguntza izan behar da ere nolabait ezagutzan edo eta nolabait egiten dugun lan horri garrantzi bat emate horretan, ez? Eta laguntza guzti, instituzioek lagundu beharreko guzti hori gehiago izan da, beti esaten dugu, askoz ere gehiago aurreratuko genukela. Gure helburuak izanik euskal komunitatearen konpaktazioa eta euskalgintza eta euskera bultzatzea, pentsatzen dugu gehiago egin dezakegula guk ere. Ez bakarrik diruarekin, kontzeptu askoz ere zabalago batean. Hau da, administrazioen laguntza kontzeptu zabalago batean, dirutan ere, noski.
Aipatu duzu jarraitu ahal izan duzuela, horregatik hartu zenutela lehen erabakia ez irekitzekoa jarraitu ahal izateko eta ere, jarraitzea lortu duzuen arren, eragina izango zuen proiektuarengan noski gertatu den guzti honek. Bai, noski, langile guztiak eta, hau da, diru galerak egon dira. Kafe antzokiak ezautzen duen edonor, badaki horrelako tamainako areto bat ezautzen duen edonor, badaki areto horrek gastu finko batzuk badituela edonola ere, itxita egonda ere. Orduan galerak egon dira. Guk beti pentsatu izan duguna, edo nahi izan duguna, da galera horiek ez izatea oztopo gero berriz ere proiektua bere osotasunean hartzeko eta berreskuratzeko eta martxan ipintzeko eta espero dugu horrela ez izatea. Behintzat gure intentzioa orain zabaldu dugun momentuan da berriz ere berreskuratzea, orain arte egin ditugun guztiak eta posible denean areagotzea, nolabait zabaltzea proiektua eta aldugun gure saiakera beti izango da, gehiago egitea, gure indarren eta gure kapazitateen arabera. Baina behintzat orain arte egindakoak eta urtean 300 ekitaldi inguru egiten dira kafe antzokian eta horiek guztiak berreskuratzeko nahia dago, behintzat. Zuek ere izango zenuten, noski, irekitzeko gogoa aipatu dugun guztia entzat hartuta, baina badirudi jendeak ere bazuela gogoa, ostegunerako zeuden sarrerak doakoak ziren, baina erreserba egin beharra zegoen, ordu bete pasatxoan guztiak saldu ziren? Bai, ziztu bizian, ordu bete, ordu tardi, bai, joan ziren denak. Eta bai, jendea oso gotxu zegoen, gogo biziz hartu zuen, eta egia esan osteguneko gaua gainera, izan zen emozioz betea, oso jende gaztea, torri zitzaigun gainera, ostegunetan izaten den bezala, unibertsitateko jendea, unibertsitateko ikasleak, 18-19 urte inguruko jende asko, seguruenik bereientzako askorentzako lehen aldia zena, kafe antzokian, urte terdiko eten horrek eragin du batzuk ezin izan direla kafe antzokira agertu, hainbat denboran zehar, eta beraientzako lehenengo gaua zen, eta hor zegoen nolabaiteko atmosfera berezi bat, ez? DJ Bull genuen, musika ipintzen, mundu guztiak kantatzen zituen kantuak, euskeraz, gainera estribillo guztiak eta kanta guztiak goitik eta bera, eta dantzan egiten zuten modu oso naturalean, momentuan, eta egia esan, bai, hunkigarria izan zen, ikustea, entzun ditugun horiek guztiak, orain azkeneko hilabetetan ez, eta batzuk gertatutakoak dira, bideoak daude, eta baina nolabait gazteak eta generazio berri hau, eta lotua izan dan moduan eta hainbat jarrerekin, kafe antzokien etzen horrelakorik izan, inondik inora, eta jarrera izan zen guztiz positiboa, alaia, festa girokoa, euskalduna, perfecto. Bai. Hala ere, lehen egunean hori gertatuta ere, agian izango da ez, zuen beldurretako bat orain pandemiaren ondoren aisialdiko iturak ze puntutaraino aldatu diren, ez diren, posible den lehengo bidetik joaten jarraitzea edo? Bai, ikusiko du, hori inkognita bat da, guk pentsatzen dugu ezetz, hau da, guk pentsatzen dugu jendeak berriz ere, nahiko duela, lehen ibiltzen zen moduan, ibili, aldan mailan, noski, badaude oraindik ere musikoak eta olako kontuak, baina alden mailan berreskuratu nahiko duela. Kontzertuak, ekitaldiak, zuzenekoak, oso garrantzitsuak dira. Azkenean, zuzeneko batean bizi dena, ez da beste zertan bizi, musika arloan. Entzun dezakezu etxean disko bat, baina zuzenekoak ez dauka parekorik. Eta hori inork ez du galdu nahi. Eta behintzat azkeneko urte eta erdian zehar hainbat eta hainbat jendeak esaten aldi oro. Beste aretoetan gertatu izan den bezala ziur. Aldi oro esaten ziguten noiz zabalduko duzue. Behar ditugu zuzenekoak. Artistek ere behar dute, eta artistentzako ere oso importantea da. Beti ikusentzuleengan, baina artistentzako ere feedback edo hartu emon hori nabaritzea, publikoaren begirada eta gertutik hori alderazina da. Horren txipatu duzu, ireki ahal izan duzuen arren, neurriak oraindik badaudela eta neurri asko daude zuena bezalako leku bat egiten dietenak. Uneren batean zaila ere izango da, ez? Neurrien egoera askotan oso garbi edukitzen ez dugun horretan zer
den zehazki debekatu beharrekoa, egin beharrekoa. Bai, ez da errez izaten, eta urte terdian ere ez da errez izan. Guk momentu batean, erabakia genuelako ez zabaltzea, baina erabakia izan balitz zabaltzea ere, ikusten genuen, gainera, master bat egin behar genuela. Azkenien jakiteko dekretu bakoitzean zer erabakitzen zen, eta zer zen egoki eta zer desegoki, eta zer zen isun bat jasotzeko modukoa. Azkenian, ikusi ditugu gainera, koherentziaren batzutan faltak noski oso egoera konplexuak izan dira, eta guztiontzako, kudeatzeko mundu guztiarentzako, baina gauza batzutan, dantzan egin daiteke hemen, eta hemen ezin da dantzan egin, edo kontzertu batean ez, baino diskoteka batean bai, eta holako kontuetan gertatzen dira, bai. Bentsago esan duzuzuk, egoera normal batean 300 ekitaldi baino gehiago egiten dituzela urtean, 300en buelta horretan ikusten zaretela behintzat. Berriz ere horri heltzeko moduan zaudete orain, edo normaltasun hortara iristeko denbora beharko da? Guk proposamena egingo dugu, joango gara proposamena egiten eta ikusiko dugu. Ze noraino irits gaitezken, guk espero baietz. Guk pentsatzen dugu jendea preste egongo dela, berriz erantzungo duela, etxeak erantzungo du horretan, kafe antzokiak erantzungo du, eta espero dugu, musikariak, kantariak, dantzariak, bertsolariak, artistak eta beharritun horiek guztiak hori gerta dadin, kafe antzokian gerta dadin askotan definiezina den magia, misterio, zer hori gerta dadin, denak preste egongo direla eta denak egiko ditugula inguruan. Halaxe espero dugu entzat. Itxialdi honetan gainera, data konkretu bat ere pasada, enjuiztu, itxialdian bertan, abenduaren 15ean, iazko abenduaren 15ean, 25 urte bete zituen Bilboko kafe antzokiak, itxita zegoen orduan, horren ateak irekita, 25garrena ez, baina 26garren urte hurrena edo, 25 gehi bat urte hurren bat edo, zerbait egiteko asmoa entzat izango duzu, Bai, hortan gabiltz, egia esan momentuz iragarri ezina, naiz eta agian oraintxe momentu honetan iragartzen ari, batzutan norbera hemen egon daiteke, baino webean dabilen agian oraintxe iragarri duen, baino momentuz, baino kontzertu sendo batzuk eta ekitaldi sendo batzuk egingo ditugu, 25 gehi bat horren inguruan, nola ez, ospatu behar da, berriz zabali gaudelako gainera, eta urte terdi horretan joan zaiguna ere, nolabait espirituz eta berreskuratu. 25 urte hauetan, kafe antzokiaren proiektuarekin antzekotasun handia duten proiektu asko ere jarri dira martxan. Euskal Herrian, euskara eta kultura nolabait ardatz hartuta euren proiektua bideratu dutenak. Zentzu horretan, ez dakita itzindaritza duzuen zuen burua, baina eredu izatearen karga hori bai sumatuko duzue? Bueno, guk beti esan dugu, eredu bai, baina kafe antzokia Bilbon sortu zenean oso argi zuen, eta beste batzuk sortu direnean, eta horietako askotan gu egon gara kafe antzokia egon da horri inguruan edo zuzenean, adibidez Ondarroan kafe antzokiarekin. Beti pentsatu dugu egiten diren horiek guztiak egokituak egon behar direla, eredu bat bai, izan daiteke, baina gero egokitua dagokion herriari eta dagokion inguruari. Eta nolabait mimetikoki ezin direla gauzak kopiatu eta hartu, eta ez da hartu eta kopia eta pega hemen, eta honek aurrera ingo du. Ez da horrela egiten, pentsatzen du proiektu gehienek eta badutela nortasun propio baten inguruan eta ibiltzen direla, baina horregatik diot ereduak eredu bai, baina gero egokitu behar direna, eta importantena da egokitzea. Bilbon egin daitekena, agian beste hiri batean edo herri batean, ez daiteke egin modu berean. Oso desberdinak direlako ere, hau da, edo nordaki Bilbo, edo Gasteiz, edo Donostia, desberdinak direla eta bakoitzak badituela bere ezaugarriak, ez. Beste proiektu horietako bat, Durangon kasu honetan Plateruena izan da. Zuo bizira onduzue, Plateruenaren proiektua pandemiak nolabait hildu? Bueno, bazegoen aurretik ere bazituen arazoak, baina bai, erabaki hori hartu zuten. Edozein kasutan, espero dugu, badago horre, talde bat eta Durango honeta, eta espero dugu izatea etorkizun bat edo berriz ere
beste hasiera bat izatea horrelako proiektu batek, ze Durango bezalako herri batek eta daukan garrantziarekin eta zentralidadearekin geografikoki Bizkaian eta hartzen duen inguru horrekin euskal komunitatearentzako eta bai, euskal kulturarentzako gogorra izango litzateke hor ez egotea horrelako proiektu bat, ez. 25 urte erraz esaten da, baina Bilbo bera ez da orain duela 25 urte zena, kafe antzokiera egiten dioten alor nagusietan, euskarari dagokionean, kulturari dagokionean, kafe antzokia bera ere ez da berbera izango. Hemendik 25 urte agian ez, baina etorkizunera begira ere aldaketa horretan aurrera jarraitzeko ze erronka edo ze bide ikusten dituzu zuek? Bai, bueno, beti eta erronka egunero egiten dugu 25 urtera agian ezin begiratu, ez dakigu zer. Baina bai, gure erronka beti izaten da egokitzea eta espiritua galdu gabe eta egiten dugun horren zentzua galdu gabe, euskal kultura eta euskalgintzaren alde egiten dugu, baina beti ere egokituta dagoen egoerarekin eta dauden aldaketa kulturalekin, aldaketa gizartearen aldaketekin. Ni hasi nintzenean kafe antzokian adibidez sare sozialek eta internetak eta etzeuketen gaur egun daukaten pisurik, inondik inora. Ez zeuden, bai, justo hasi berriak ziren batzuk eta hasi berriak gainera formato, ez gaur eguneko formatoetan, ez? Baina eta horrek aldatu du. Ez dakit, adibidez sarreren salmenta gaur egun internetez egiten da, beste garaietan hori etzen pentsatzen ere. Han egoten ziren gure barran eta banaka saltzen, ez? Gauza asko aldatu dira. Hala ere, esaten dudan moduan, gauza bada teknikak eta gauzak eta horrelako eta aldatzea, baino beti ere mantenduz, espiritua eta zer egin nahi dugun eta zer defendatzen dugun, ez? Gure kulturan eta identidadean. Nerkioa Mikel Urbeltz, kafe antzokiko arduradunetako bat, orain ongi esan da. Eskerrik asko, gaur gurekin izateagatik eta hurren arte eta animo. Eskerrik asko zuei, mi esker. Eta jarraian iragarkiei egingo diegu tartitxo bat eta berehala gara bueltan. Esaten omen dute bilbotarrok dena ematen dugula geure hiriaren eta geure jendearen alde. Eta orain Bilboko komertzioak eta ostalaritzak geure babes osoa behar dute. Babestu zeure auzoko komertzioa eta ostalaritza. Bertokoak. Erosi, kontsumitu eta dibertitu Bilbon. Flipatxo! Kakingarria! Irakurri duzu? Ordu esan! Hau bai bifatu. Aragia, literal. Ze ona! Irizpidea duzulako, giroan zabiltzalako, berria, zuk badakizulako. Bai, irratia. Naiz irratia. Irratiak, iraganetik baino etorkizunetik baitu gehiago, herri honek bezala. Horregatik gu, etorkizuneko irrati bat prestatzen hasi ginen. Entzun dugu gure podcastekin erritmo onean txukuntzen duzuela etxea. Badakigu autoan entzuten gaituzuela, oinez, autobusean edota tabernan. Informazioa guretzat ezinbestekoa da, eta badakigu zuei ere etxetik informatuak irtetea gustatzen zaizuela. Gehiago flipatzen duzuela gure adituen playlistekin, aplikazioen algoritmoekin baino. Anitzak zarete eta hemen denontzako dago tokia. Horregatik guztiagatik, naiz irratia, musikan, entretenimenduan eta informazioan oinarritzen da. Baina batez ere, zuek guztiongan elkar ulertzeko moduri onena baita elkar entzutea. Neskak badakigu nola egin. Lasaietako gela zelaira. Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Ixo, hemen nerea gaitza. Blokeatu da segi. Venga, aurrera! Eutxi! Eman egurra! Euskara, bihotzetik Espainietara. Tituluak nahi dituzu. Ez izan monarkikoa, ez jo zertzuelara, ez dauka emeriturik.
Ega First eta abar Buy and Buy online giro. Buy and Buy online. Sistema de masa. Ikasten duzulako zeure kasa. Kontxo, agirretxe eta duriz? Igirretxe. Idiriz. Primirin? Iztiki, girnekiki pipirrik, kirikitxiliti. Pipirrikin? Tipititikin? Pipirrikin, tipititikin? Bik. Indi? Infinity duzunean, dini aldatzen da. Zatoz Euskaltelera osoa Infinityrekin eta eskuratu 500 megako internet. 2 mugikor linea giga mugagabeekin. Telebista eta Netflix hilean 29 euro bakarrik ordainduta. Eta gainera, Samsung hau ere prezioaren barruan. Osoa Infinity, erabateko kalitatea eta aurrezpen infinitua. Birkiti? Ez lasaitu eta zaindu zuen burua diote. Eta egia da, baina badakigu geure burua zaintzearena ondotxo ikasita dugula. Ezaugarriren bat, ondo baino hobeto dakigula non dagoen onena. Eta zer da onena? Zaintzen gaituztenak beso zabalik itxarotea eta eurekaz disfrutatzea. Ziur nago horrelakoetan ez gaituela inok irabazten. Ostegunetako pintxopotea, asteburuko kopak eta zuzeneko musika, jatekoak eta bazkalondoak, eta tabernan gureak itxaroten gagozan bitartean eskatzen diren errondak. Jada denok dakigu ostalaritzak ematen deuskon guztia. Gauza asko bizi izan ditugu honi eskerreta, duen garrantzia ez emoteko moduan. Horregaitik, orain geure burua beti bezain ondo zaintzen jarraitu behar dugu. Emon deuskuen dana, emoteko dugunaren erdia ere ez tala erakusteko. Bilbo, zaindu zaitez, zaindu gaitzazu, zaindu itzazu. Amaikak aukerak eskaintzen ditu. Eman aukera amaikari. Aukeran, amaika. Eta ekonomia gaia erreparatuko diogu jarraian, Txina aldera begira jarrita hain justu. Evergranderen kasuari buruz hitz egingo baitugu. Igiezinen enpresa erraldoi bat da, Txinako bigarren handiena, eta porrot egitear egon daiteke. Enpresak 250.000 milioi baino gehiagoko zorra du, ez du dirurik ordainketak egiten jarraitzeko, erekuntza landenak geldiarazi ditu eta egin beharreko ordainketak egiteari ordaintzeari alegia utzi dio. Enpresaren tamaina ikusita zalantzak eta beldurra eragindu berriak 2008an gertatutakoaren antzeko zerbaiten hasieran egon ote gaitezkeen edo. Izan ere, eraikuntzaren sektoreak izugarrizko pisua du Txinako ekonomian, eta Txina munduko bigarren ekonomiarik handiena da. Eraikuntza sektorearen tamaina eta abiadaren adibide garbia da zementuaren erabilerarena. Asiako lurraldeak zementu gehiago erabili zuen eraikuntzan 2011 eta 2013 urteen artean, Estatu Batuek 20. mende osoan erabili zutena baino. Horri, gainera, gehitu behar zaio espekulazioa sekulakoa izan dena. Goldman Sachsen arabera, herrialde osoan eraikitako etxebizitzen 20% inguru hutsak egon daitezke horretarako espekulaziorako bakarrik bideratutan. Baina zer da finean gertatu dena? Iazko abuztuan Txinako gobernuak 3 neurri zehatz hartu zituen, igiezinen merkatuko enpresei gehiagizko zorpetze hori debekatzeko, nolabait ere zorpetze hori arintzea zen helburua. Zuen zorra kontutan hartuta, neurri berri horiek bete ahal izateko Evergrandek sekulako deskontuekin saldu behar izan zituen, hainbat jabetza eta beste sektore batzuetan zituen inbertsioak ere saltzen hasi zen, eralare ezin izan zuen zorra murriztu, eta azkenean likidezia arazoak izaten hasi zen. Egoeraren lehenen ondorio zuzena, etxerik gabe geratu diren erosleena da. Eraikuntza-lanak erositako pisu asko eta asko eraiki ezin da dago enpresa, ez duelako hori ordaintzeko dirurik, eta erosi zituen erosketak egin zituzten horiek enpresaren egoitzetako ateetan hainbat protesta egin dituzte ikusten ari garen moduan. Horrez gain Evergranderekin lan egiten zuten hainbat eta hainbat enpresak ere porrot egin dezakete, honek hala egiten badu. Eta azkenik, Txinako finantza sisteman bertan ere eragina izan dezake, 250.000 milioi euro baino gehiagoko zorra ez da hauntzaren gauerdiko
ez dula. Eta guzti honen aurrean zer ari da egiten Txinako gobernua oraingoz ez du iragarri konpainia erreskatatuko duenik. Hain justu zor handiegi horiek ekiditeko hartutako neurrien ondoren, halako enpresa bat diru publiko erreskatatzeak aurrekari txar bat ekarri dezakeelako. Hala ere, adituen arabera ez dirudi Evergranderen kasuak 2008an hasitakoa bezalako nazioarteko krisi bat eragin dezakeenik, besteak beste Evergrandek ez duelako halako lotura zuzenik nazioarteko finantza erakundeekin. Hala ere kezka handia ari da egiten Txinako higiezinen enpresen artean bigarren denaren egoera hau. Eta jarraian solasaldiari egingo diogu tartea eta horretarako gurekin dugu Izar Castillo Martínez, lehen aldiz gainera, arratsaldeon Izar, eta eskerrik asko gurekin izateagatik, eta bestetik aurreko astean egontzen moduen, Enekonder, arratsaldeon gurekin izateagatik. Eta lehen gaia Sidenorren kasua aipatuko dugu, lehen esan dugu urte amaierarako 20 laneguneko etena iragarri duela enpresak, argindarraren prezio altua dela eta lehen eragin bat izan daiteke, zabal daiteken zerbaiten aurren egon gaitezke? Bai, noski, ez da bakarrik hemen dekogun prezioen modeloagatik edo prezioen erabakitzen modeloagatik, baizik eta krisi energetiko global baten gaude. Libia geratu zen pasaren egunean energia barik, Indian arazo asko egongo dira energiarekin, ikusten dugu Estatu Espainolean, Estatu Frantsesean zer gertatzen den energiarekin, bi faktore daude makroak direnak Sidenorretik haratago. Lehenengoa, ez naz niatarako kanpaitzo batekin eta kartel batekin deintzez nier esaten, baina krisi ekologikoa, krisi energetikoa, krisi demografikoa, krisi migratzailea, falla struktural pia daude, energiarekin oso argia da, eta bestetik batzuk ez dute nahi haien irabazteak jeistea. Eta orduan, hori errealitate horren ustarketa, ez zaila da, imposiblea ez bada, ez dut esango kolapsoren aurrean gaudela, baina horrelako gehiago egongo dira, hori seguru. Beste kontua da nola enpresak erabiliko duten horrelako egoera trikimailuak aurrera edo atzera egiteko labek eta elak salatu duten bezala. Berak esaten, Enekok esaten dagoen moduan, azken finean, Sidenorrek ez dau justifikatu adibidez inolako dokumentazioarekin galpen batzuk edo galpen horren atean dauzela, hori alde batetik. Niri kezkatzen nau eta bai alde batetik guztizadoz hau ez dala berria izango, azken finean, lotuta nola gauden planetaz ez zaintzen horretan, zelan burutuko dan energiarekiko eta energiari lotutako hainbat krisialdia, orduan zenolako eragina lokalari sartzen, zenolako eraginak izango dituen langilei erekiko. Azken finean, hor ikusi dugu bai, nola, adibidez, Tubatzexen gertatu zen moduan, azken finean zenolako ereduak sortzen ari diren, zenolako etekinak atera nahi ditugun, eta azken finean dirua jasotzen dugu, baina azkenean egiten duguna da, eraginak langileengan. Eta hemen ikusten ari da, zenolako ondoriak izango dituzte langileek, etxerera, joan behar badira, 20 egunetan, urtean zehar, behintzat urte hau amaitzen den erarte. Eta horrek, zenolako krisialdia bebai, suposatuko da, maila pertsonalean, baina gero bebai, doa pizkanaka, azken finean, Sidenorrek badeko pisu bat, pisu handia estatu mailako zera industriagintzan, eta horrek zer ekarriko dau. Baina inorri ematen du ez jakola inporta, adibidez, bestaldetik da, zenolako igoerak jasotzen ari garen zera elektrizitatearen inguruan, baina inork ez ditu hartzen paperak. Eta pasaren astean ikusi dugu nola beste PSOeko batek sartu da beste energetika baten, eta hor jarraitzen dira, ateak zabaltzen eta bueltak emoten, eta beti gara, langileak zera txarrena daroaguna, eta azken finean hor dausenak hartzen dabela euren etekinak.
Langileak aipatu dituzu, lehen zeuk ere aipatu duzu eta aldez aurretik saioaren hasieran Beñat Zalduarekin hitz egin dugu gaiari buruz, eta arek ere mahai gainean jarri duen puntuetakoa da, langileak diotela hitzarmen kolektiboaren negoziazioa gertu dagoela eta orain egiteak agian horrekin ere zerikusia izan dezakela. Bai, labek salatu indau, zelan, no, trikimailu hori zelan egin aldituen, azken finean, como aitzaki moduan, hartzea itziera hau, ez egiteko, ze azken finean, ziren horrek da subkontrataren bitartez lan egiten duen enpresa oso handia, gainera askotan ez ditu egiten gauzak egin behar diren moduen, eta horrek zenolako, konbenio hitzarmen horrentzako zenolako ondoriak izango dituen. Ezin dugu ahaztu, momentu honetan ziren hor dagoela lan piko batean. Hau da, pandemiatik atarata, kuarentena mundial honetatik atarata, zegoen 11.000 ordu sartzen, turno gehiago sartzen, lan karga itzela zuelako, eta hori hainbat enpresetan gertatzen ari da, ez da barria. Ergia da, hornitze katean arazoak egoten ari direla, mikrotxipak gora, mikrotxipak bera, eta segurenik automobilen, sektore automobilistikoa nola dagoen ere, eragina esan du ziren horren, baina lankarga handia daukate. Hor estrategia asko da, argitasun falta argia da, eta hor atzetik trikimailu asko daude. Baina ezin dugu ahaztu bez, azkenean honen atzean dagoena da, irabazi maila mantendu nahi dela. Ez da kontuz etorriko direla diru galera eta kiebra. Ez, da irabazi maila mantendu nahi dela. Ez decir, jarraitu nahi dugu, irabazten genuen bardina, irabazten. Claro, nor galduko du hor? Betikoak, baina ezke gainera horrekin bat dator, bertan bera utzi nahi ez duten, lan erreforma hori, egin zutenez, horrek zabaldu zeuan, azken finean, ate bat, alako enpresa handiak, bere tekinak nahi dutenak izaten ez direnean, botatzeko edo ere batera, edo erte batera, eta horrek nork maimentzen ari dago azken finean hori reforma laborala. Da kate bat, orduan alde batetik egiten dugu, gero ez dugu jartzen dut, nire gogoratzen dut egun baten nola lakaisak esanez, bere tekinak izan zirela, imaginau, 3.000 euro eta eurak itxaroten ebiela 10 izatie, eta orduan galerak zituztela salaratzen ebien, hau ez da galera bat, da zuk zure helburuetara ez zarela heldu. Baina horrek zenolako eragina deuko geugan. Orduan da, joku oso zikina, azken finean. Lehen esaten nuenen bidetik jarraituta horrek erakusten du, edo hori izan diteke zergatietako bat ezberdintasuna zergatik ari den modu honetan azten, ez? Gehien dutenen eta gainontzekoen arteko ezberdintasun hori, Bigarren Mundu Gerraren aurreko mailetara iristen ari da dagoeneko, eta lotura zuzena izan dezake, zentzu horretan. Gutxiago dago, batzuek ez dute gutxiago irabazi nahi, guk irabaziko dugu gutxiago. Hau esaldi oso proiektu bat esaten dagoena, aberatzek ere negar egiten dute. Eta aberatzen artean mailak daude. Eta kontua da, amengo aberatzek ere dependentzia itzela daukatela kanpoko aberatzekiko. Ez da bakarrik langilek haien artean konpetitu behar dutela eta hori da dekon sistema, baizik eta aberatzek ere haien artean konpetitzen dute, eta herri bezala eta gizarte bezala ere galdetzeko da gure buruari zer nolako industria daukagun, bai guriari begira, bai kanpokoari begira, eta zer nolako dependentziak ditugun, eta zer gertatuko da hemendik 10 urtetara. Claro, norbaitek esan du, bueno, baina trantsizio honetan eta hornikuntza falta honetan eta krisi energetiko eta ekologiko honetan, trantsizio ekologikoa dator New Generation funtsen bidez, edo fondoen bidez. Baina, zerri erantzuten diote fondo horiek? Trantsizio energetiko egiteari edo irabazi tasa mantentzeari? Argi eta garbi, irabazi tasa mantentzeari. Goitik bera aldatuko da industria automobilistikoa New Generation funtzekin. Egingo ditugu kotxe elektrikoak. Badakigu, planeta honek ezin duela ditugun auto guztiak beste auto batzuengatik ordezkatu. Hau da, faia estrukturala da, baina hori da helburua da irabazi tasa mantentzea. Trantsizioa bigarren plano baten kokatzen da. Eta hori, gizarte bezala eta kontuan izan da, gure bigarren sektorea zein dan eta nola dagoen,
ostras, arazo bat ekarriko du. Oso deigarria da azken finean krisialdiak dakartzan hondakinak, etekinak barkatu, azkenean aberats hoientzat. Osea, gaude mundu baten non 1% dauka, osea, guztiok beharko genukena bizi irauteko, baina jarraitzen dabe gero eta, amak beti esaten dozte, eurak pentsatzen dabe hile ingo direla eta eroango dabela dana eurekaz, ez? Baina azken finean da, eta horretik justo geunden horretaz berba egiten, zertarako nahi dabe hainbeste. Osea, gauza bat da, bizitza, on bat eroate, baina da, osea, dau balore falta, azken finean, dana da, soziologikoki bai, balore falta batzuk dauz, eurengan, nahi dut gero eta gehiago, nahi dut gero eta, ez dakit, gauza pilo eta gehiago izatea, eta azken finean, krisi hauek, ikusten ari dugula tantaka, esango genuke, areagautuko dira, izango dira askoz brutalagoa, eta batez ere gertatuko dana da, gu langileo jarraituko dugula lotan. Ze lotan gaude. Ze ez dana normala, gero eta kolpe gehiago jasotzea, eta gu gaude, begiratzen ez dakit nora, hainbat ordainketa egin behar dugulako, hainbat gauzetaz arduratu behar garelako, eta nik galdetzen dut, noizko, baina ez greba, nazionala edo estatu mailan baizik eta jendeak esatea eta esnatzea eta esatea. Eske lapurten dozku egunero, eurak gero eta gehiago daukate eta gu gero eta gutxiago. Eta gu mai privilegiatu baten gauz. Baina zer gertatzen da marginetan bizi diren hainbat eta hainbat milioi pertsona. Orduan, hoiekaz zer gertatzen da? Azken finean da, como genozidio bat, baina, gero eta baina hor dau. Aipatu duzu, zer nahiko duten, agian gauza materialak baino boterea da nahi dutena, eta seguru asko baino klase kontzientzia gehiago ere badutela. Bai, euren klase. Bitu, barriz atadako dut kanpaiatzoa esateko amaiera heltzen ari dela. Hau ez baldin bada kolapsoa, kolapsoaren hasikera oso antzeko izan beharko da. Ze ikusten dugu, ez gertatzen den Britainia Handian, eta ez da Brexita, ez diogu guzurik esango gure buruari. Da, gasoil falta. Tunesen, bardina. India, dala, segurenik, lehenengo edo bigarren herri handiena mundu mailan, ez dakite haiek bez, zenbat diren zehazki. Energia barik geratuko dira datorren asteetan gauzak aldatzen ez badira. Hori helduko da ona. Helduko da, joango da, helduko da berriz, joango da. Kontua da, zenbateraino helgon algara sistema honekin. Sistema honekin eta funtzionamendu honekin. Ze munduak ja ez du emoten. Segurunik etorriko dara norbaitek buelta emongo dio eta betikoentzat beste sistema bat sortuko da. Seguru, ez da izango behan dauzenentzat. Baina ez da sostenible momentu honetan. Baina ez da sostenible ere, arlo moralean edo balioen arloan. Ez da sosteniblea, ez dalako sosteniblea arlo materialean, mundua finitua da. Bizitza ez dalako jartzen erdigunean. Orduan, bizitzari ez dotzegu eusten. Orduan, eurei berdin jake, eurak bizitze eta ondo bizi diren neinean, besteak, hor gelditu dezatela eta guri berdin jako, ez da? Azken finean, nork pairatzen du, gu badeko eurak badaukate osasun pribatu ordaintzeko, hezkuntza pribatu ordaintzeko, eta hainbat dirua dekot, eta diruarekin erosten du gurado dana. Orduan, berdin jake, segertatzen jake, ez dakit, 1.000 milioi pertsona Indian, 1.000 ez dakit Txinan, berdin jake, eta errua da pentsatzea hori aldatuko dala. Ez jak inporta eta jarraituko dago inportagarik, porque hori, nire silborra begiratzen beti. Jarraituko dugu, baldin badator, eta espaldin badator ere kolapsoari buruz izketan aurrera ere, baina orain gaiz aldatuko dugu eta Zaldibar Ardela begira jarriko gara gainera. Izan ere, Zaldibarko zabortegia kudeatzen zuen Berte Recycling enpresa desegiten, hasi dira dagoenekoaren arduradunak, eta horretarako izendatuetako bat, Arrate Bilbao, Zaldibarko zabortegia amildu ondorengo prozesuetako batean, inputatuta dagoen pertsonetako bat da. Denbora igaro da dagoeneko, Zaldibarko gertatu zenetik, hor ikusi dugu Erkoreka bera, musukoa jantzita, orduan oraindik gauza ikaragarri deigarria sortatzen zitzaigun gainera,
orain aldiz normaltasun batekin begiratzen diogu, gertatu den guztiaren ondoren, garrantziarekin du diogu azkenean hor gertatu zenari. Ohitu gara. Beitu, metalurgia hitz egin dugu, baina kasu honetan zaborrarekin bardina da. Ze fondoan dagoen arazoa bardina da. Ez dugu gure produkzio ez kontsumo, ez kasu honetan zaborren sistemari begiratzen. Da, bigarren planoko edo hirugarren planoko kontu bat. Eta azkenan gauza hauek importanteak dira gure bizitzaren aurrera egiteko. Claro, ez dugu ikusten eta bakarrik konturatzen gara batean zabortik erdia jausten denean eta bi pertsona bi langile barruan geratzen direnean, baina nola da posible ez egotea herri honetan debate bat zaborren inguruan eta debate bat dagoenean guzti superflua? Edo saiatu egin da eta azken finean epaitegietan amaitzen dira. Hauek oso ondo lotu egiten dabe gauza eta lotu egiten dabe ondo lotuta gelditu daitezan. Osea, zelan da posible inputatuta dagoen emakume batek hartzea elkartasun administratzaile postua. Nik hau, kortuzirkuitatu egiten jata burua ez dut ulertzen. Zer gertatzen da horrekin, azken finean izkutatu egiten dela ondamendia. Osea, hau da, ez dago inolako erantzunkizunik, inorena, egia da, azkenengo egunetan heldu direla suposatzen da tratu batera extraofizialki familiekaz, baina Joaquin uste dut dela jarraitzen dagoena agertu barik, utzi dabe bilatzeari, eta gertatzen ari dela, azken finiko kontua izango dira, 29 milioi euro gure boltsikoetatik ordainduta, gauza bat, halako ondakizun bat gertatzen denean, normala da dirua jarri behar izana, administrazio publikatatik, baina badau enpresa bat, garbitu dituela eskuak, dituela bri prozesu zabalik alde batetik homizidio imprudente ditzen duen, eta beste batetik inguru giroarekin lotutako delituak direla eta, baina laire usten dotzie, honi uko egiteari, garbitzeari eta disoluzio bat egoteari. Orduan, disoluzioak zer dakartza, kontuak bertan bera gelditzen dana, suposatzen da dana ordaindu egiten dela, zer gertatzen da familiekaz? Nork hartuko ditu erantzunkizuna? Eusko Jaurlaritzak izango da subsidiarioa, hartuko ditu, ordainduko dotzien, nik ez dut uler, baina usten dabe dana beti oso ondo lotuta. Da, zirkulo perfektoak hasi, ez da? Sortzen da enpresa bat zaborrak kudeatzeko. Baimen guztiak berdin zaizkio, informe teknikoak ez dira agertzen edo ez dituzte betetzen edo desagertzen dira. Hondamendia gertatzen da eta enpresa ez egiten da. Eta hemen ez da zer gertatu. Bitartean, bi pertsona hitzi dute bizitza, inguru giroa auskalo nola geratuko den, baina hau, aldi bat hitz egiten ari gara, baina ezke, Bilbo irian dauz proiektatuta zabortegi barriak. Dakigunean, sistema hau, zabor sistema hau, ez dala jasangarria, ezin dira sostengatu. Eta, baina berdin, eta berliz bueltak ematen, eta inork ez dio ruletan geldigune bat egiten. Zer gertatzen ari da? Nik bakarrik pentsatu dut egun hauetan, familiaren gan, nola pasatu duten hau guztia, ze angustia bizi izan da hor, nola instituzioetatik, nola izan diren tratatua. Ze hori ja, ahaztu zaigu, pandemia garaiko kontuengatik pasatu da demora, baina familia hori zer pasatu duen eta nola pasatu duen bronka publikoki, lehendakariak bronka botatzen telebistatik familia horri, edo medioetatik familia horri, horiei, kasunetan. Eta orain ja, disolbatzen dira, akordio batera heldu dira, imaginatzen dut, zorionez akordio batera heldu direla eta holan ez dute pasatu behar beste trago eta beste prozesu zar bat, baina honi buelta bat emon behar jako, ze bestela, emoten du, izan dela kapitulu 8 bat herri honetan, pasatzen da horria eta berriz hasten dugu, eta berriz ere, ze uste dut, hirutan etorri nazona eta hirutan bardina esan dodala, arazo strukturala eta sistemiko bat, eta debate hori ez dago maila politikorik herri honetan, askotan emoten du. Ari gara hitz egiten, barkatuko didazu espresioa, baina anekdotak edo gertakarien inguruan, baina inork ez dio heltzen
herri bezala behar ditugun debatei eta aurrera pausuei. Gero eta aukerak irekitzen dira eta aukerak izten dira. Aukerak irekitzen dira eta aukerak izten lagatzen dira, ez dira hartzen. Baina zergatik, nortzuk daude, betikoak. Eta azken finean betikoak bai daude enpresa junta horietan edo direkzio mailan eta orduan, lotu egiten da bedana. Ni boterea dekot, zuk aurretik esan duzuna, ez? Boterea mantentzea, status quo hori, azken finean, da estrukturala. Orduan, jarraitzen dut hori egiten, baina ni jartzen ditut hainbat lanpostuetan, niri interesaten jatan pertsonak, azken finean, hau dana alde batera usteko, inork ez ikertzeko eta jarraitzeko, etekinak ataratzen. Ezke da dana. Ze azken finean, begiratzen duzu eta ezke daude txiringitoak, 40 urtez, eta hor jarraitzen dago. Aipatu duzu, ez da baidarik sortzen, aukerak irekitzen direla eta izten direla, eta ez dela inoiz ez da baida hori garatzen. Kasu honetan, ez da, kasu bera, baina zubietan erraustegiaren kasuan ere, azkenean hondakinen kudeaketari buruz hizketan ari gara, eta hor, aurkako mugimendu handi bat egon zen, proiektuak geldiarazi ere egin zen, erakunde publikoetatik, eta azkenean, zeuk zenioen bidetik agian jarraituz, berriz jarri dute martxan, eta azkenean eraiki eginda, agian beste garai batekoa dirudien azpiegitura bat, beste garai batekoa beharko lukeen eredu bati erantzuten dion azpiegitura bat entzat. Baina, zer gertatzen da, Bilbon ere lehoskailu bat dago. Eta inork ez du horretaz hitz egiten, ahaztuta daukagu. Eta bere garaian, ni oso gaztean nintzen, eta buruz esaten dut, baina Euskal Herri Jeltzalea eta Ezker Batua, garaiko Ezker Batua, gobernatzen zuten elkarrekin, eta paktu horretan zegoen Bilboko zaborrak eskuatea erraustegietara. Eta orduan, zaborra toltzen zen kanpotik amena erretzeko. Baina ez da zabor nahikoa erretzeko eta energia sortzeko hortik. Baina, berriz dira partzeak, dira egiten diren azpiegiturak eta kontratazio erraldoiak, eta hori herri honetan guztien aplikatu alda. Hitz egiten dugu askotan Valentziaren inguruan, Murziaren inguruan, baina zerteko menporlanaren herria bilakatu da urte askoz, ematen du, garai baten, hori, 2008-2009ko krisia medio, hori albo batera utzi zala, baina ez, hori da eraikitzen ari garen eredua, menporlana eta turismoa. Eta metalurgiak 20 egunez gelditzen, eta automobila krisisakon eta struktural batean, oindala ez dakizen bat urte, orain mikrotxipak dira, lehen ziren ez dakizer, eta honan jarraituko dugu, eta hemen inor ez da gelditzen pentsatzera ea zer egingo dugun, eta ea arazoa ez dan lehenengo erreari erantzutea, reduzir, hau da, gitziago produzitzea eta gitziago gastatzea. Desaskundea, azken finean, baina ni galdetzen dut neure buruari adibidez, Euskal Herri mailan egingo balitz desaskunde hori, zeo zertarako balioko luke? Dinot, azken finean, globalizazio oso erraldoi baten gauz, eta zelan kudeatu, gu gara oso txikia konparatzen bagara munduarekin, orduan, desaskundea behentzat hasi aldago geukaz, baina zelan burutu hori aurrera joateko. Eta, klaro, betikoek ez esatie desaskunde, porque nik egunero, askundea entzuten dut eurena zera hoetan, orduan, zelan kudeatu hau. Eta zu dinozuna, zubietakoa. Nortzuk agintzen ebien, eta zergaiti jarri izan martzan, nortzu sartu ziren jartzi izanean martzan. Eredu ezberdinak ditu, bai. Nekok esaten dagoena azken finean zabaldu egiten direla eta hitzi egiten direla egunero, porque azken finean hori ikusten ari gara, hainbat zera egunerokotasunean, partidu batek zabaltzen dituela, baina maioria izan da, gehiengoa dekot, eta egiten dudana da, hau ez dago interesatzen, eta kanpora. Eta medio usten dut alde batera. Baina, interesgarri esan duzu, ez dute hartuko desasoskundea, hori esaten algenun ekologismoaren inguruan oindala 10-20 urte, ez zuten ekologismoa hartzen, baina orain Zubieta batean da polo berdea, ekologikoa, ez dut gogoratzen dira zehazki nola egiten duten, New Generation fondetan HTA saltzen saiatu dira. Horrelako paradojak ematen dira. Nik uste dut, fondoan danok garelako konstiente ean noiz arte
Noiz egingo dauan talka edo ez da. Hori da, ez decir, honek amaiera bat izan behar dauela, ze ez du emoten, eta metalurgiarekin da, baina zaborrarekin ere. Honek ez dauka ja ibilbide asko luzeagorik. Noiz altegongo gara egiten desfasatuta dauden inbertzioak. Egon algara hemen, 2000 garren urtera arte. Baina, zuk esan duzun moduan, dana ingelesez jarrita asko sobeto bai, ez que dana New Generation. Fondos, europear, eta ni flipatzen dut, hartu dabe 5.000 milioi euro, eta sartuko dabe en la saka, energetikoetan. Eta dinot, baina, bueno, vamos a ver, eurak ez dabe krisia pairatu, baina la ere jasoko da pilo bat milioi. Bitu, herri honetan, egon da hankasaltze estrategiko bat batzuen aldetik. Eta izan zen bere garaian ate-esate guztiz kontra jartzea. Hori epe laburrean, kriston emaitzak izan zituen, seguru nago. Eta inkluso ni estrategia politikoan lan egingo banu, horrelako gauza bat hartuko nuke, vamos, de cabeza, zera oso visuala eta oso polemikoa. Baina nik uste dut jende askoren buruan, jada gaur egun 2008 batean kontuatu direla, hor hankasaltze erraldoi bat egin zutela. Ze hortik eta horrelako ereduetatik lokalak direnak eta bertakoak, bitu gure zaborra da, hori gure zaborra baino lokalagoa ez dago ezer. Hor dago etorkizuna eta hor dago erantzuna. Eta herri honetan, norbaitek hankasaltze estrategiko bat egin zuen, epe laburreko kontu batengatik. Eta kontua da, noiz atarako dute dugu da hanka hori? Eta ze nolako ondorioak ekarri zituen. Porque ondinoz daintzen dabe, eta ondino dauz gogorazten hor gertatu zana oin dela, ez dakit 8 urte ja, ez da, ez du gogoratzen. Tira, gai zaldatuko jarraian, eta ez dugu ekoak kirolei buruz jardutea hemen, baina kasu honetan kirolarekin lotura bat duen gai bati erreparatuko diogu. Zehazki, Karolina Sarasua, Osasunaren bigarren taldeko jokalariak asteburu honetan pairatutako irain eta mehatxuei erreparatuko diegu. Espainiako poliziak ikerketa zabaldu du, dagoeneko Santanderreko estadioan gertatutakoagatik, eta salaketa ere jarri du Osasunaren aurka, jokatzen ari zen taldeak berak. Eta gertatutakoari buruz hitz egiteko, pixkat gehiago azaltzeko, gurekin dugu, Ane Urkiri, kazetaria, arratsalde hon, Ane. Kaixo, arratsalde hon. Osasuna beko jokalari baten kasua da, kasu honetan Santanderren gertatutakoa sekulakoak entzun behar izan zituena, azaldu guzu pixkat. Bai, Osasuna beko jokalaixa zen, beak idazten doan bezala 9 zenbakia, Karolina Sarasua. Esan bezala, itxuraz partida guztia sufritu pairatu behar izan zituen mehatxu eta irain sexistak eta oso desagradabliak egiz esan da. Beraz gain, itxuraz epaiak ere sufritzu zoan eta hori dela eta azkenean partidako aktan ere barne bildu zen irain eta adierazpen hauek. Benetan desagradabli izan zen, hain dio ere gogoraztigulako honek zeu eratan gozen, 21. mendia da, baina hain dio horrelako irainak eta pairatzea futbol jokalari o beste oseinek emakume izate utxagatik, ze gogoratu behar da, irain horiek emakume izate utxagatik diala, biola bortxatu ingo zeuela, titiak erakusteko, eta beste hainbat hor, oantxe uste pantailan dauala agertzen oso desagradabliak, eta benetan, alde batetik poste naiz, ze bai epaiak eta bai jokalari honek publikoa izauelako afizionatu o futbol zelaira gerturatu zen pertsona honena, ez dakiz salia dan benetan, o futbol zelaira gerturatu zen sin más. Alde hortatik poste nahi, hori azkenean publiko indalako eta publikoein horregatik aiatu dalako azkenean Nuevo Montañez Santanderreko Kantabriako kluba epaian aurrian salatzea. Nahiz eta, gogoratu behar da salaketa hau hain dio ez dan pertsona baten kontra, sino gerteren kontra da. Hor badoe bai pixkat, igual bigarren irakurketa bat klubak esan dugu investigatzen dauzela, ze bideo bat dauala,
bi sospetxoso ere, bi susmagarri ere badakela, baina oraingo salaketa hau da, gertaera horiek gaitzesteko ekintza bezala pertsona horren kontra baino. Badirudi bide horretatik oraingoan agian ondorioak izango dituela gertatu denak, salaketa bat ere dagoeneko, baina guztia dator kasua viralizatu egin delako. Ze halako zenbat eta zenbat kasu izango dira, inoiz ezagutu ez ditugunak? Bai, importantzia gestixeunak emanea. Nik uste futbolian jokatu duan zoritxarrez, emakume askok eta epaileak eta gainak gero segun nuen jokatzezun eta ze ekipotan zozen ere, igual eragina daka, baina nik uste danok jasan deula gitxio o geixo. Eta hori da larrixa. Eta larrixa da, oain dio ere segitzen dela, ez? Ikusitxa emakumeen kirolak zenbat aurrera pauze mandoan, oain dio tia horrelako pertsona batzuk, niko horatzen nahi, oain dela urte batzuk, nien itzan egon partida hartan, baina kasu hau ere viralizatu egin zen. Zeola Salvadorrek idatzi zoan, anu eta realeko neurketa bat ikusten zaban, eta albuan tokauzakon afizionatu bat, igual ez olako irain sexistak, baina bai gutxietxi emakumezkoen futbola. Eta hain dio badoz, eta zoritxarrez espaldin bada viralizatzen importantzia kentzeixeu. Eta horretxo alde batetik uste dut dala posgarrixa, onuragarrixa, adierazpen hauek publikoki egin izatia eta ez gelditzia akta baten, ze epailean akta batzutan hor gelditzen da. Eta hau gogoratu behar da, dala nazional maila. Ez da profesional maila, ez da bigarren maila ere, da maila bat bero. Orduan horren akta bat noarte jungo zan, ez? Espaldin bazoan Karolina Sarasuak bere hitze, bere mesuz Instagram bide zabaldu, eta honek eukizoan Osasunako lehen taldeko maigardeo Maria Blancon gaitzespena, eta horrekin etorri Osasunako gizonezkoen lehen taldeko jokalaixen gaitzespena eta kluban gaitzespene, bai. Espaldin barzoan nengo, gelditzuko zen bere barnean, taldian desesperazio izango zen, eta hortxe gelditzuko zen. Aber guai meintzat geixoa juten da, geixoa juten da ez horren kontra, ez bi pertsona horren kontra juteko, sino erakusteko gizartei horrek lekuzkanpo zela, bai futbol zelai baten, bai kalian, bai gabaz, bai egunez, eta egon noiz. Hortxe mezua esan ageratzen da. Neurkiri, eskerrik asko, gaur ere gurekin izateagatik. Plazer bat, gero arte. Aipatu duguna oraintxe ez da, nola den kasu bat viralizatu delako ari garen hemen aipatzen, baina halako zenbat eta zenbat gertatuko diren gu hartura egin gabe. Bueno, ni txikitan oso gazte nintzala, kirolaria nintzan, eta ni horatzen dut zelako iraina jasotzen genituen batez ere gurasoen aldetik. Oso bortitza eta bortizkeri sexualarekin batez ere lotuta. Nik ez dodana, edo jarraitzen dodana ulertu barik ez dala lehenengo aldiz, adibidez, eta badau berdintasun lege bat, non kirolaren inguruko apartado bat dagoela, sail bat dagoela, eta horren inguruan berbaiten dela, eta zelan aplikatu behar dan. Eta kiroleriei beti eskaten jake deportibitate bat izatea, eta nik ez duen ulertzen da gaur egun, hainbat eta hainbat futbol edo hainbat kirole zelaietan badauz vigilantia, badauz pertsona zaintzariak, orduan zergaitik pertsona hauek ez dabe ataratzen direktamente. Gero beste gauza bat da, salaketa bat egotea, edo ez dakiz zer, nik uste dut salatu egin behar dela, baina zu dinozuna, nik justa apuntatu viralizatu egin dalako. Eta ez bada Twitterren bitartez zabaltzen edo, hau gelditzen da, hori anekdota moduan. Baina emakumeen kontrako violentzia eta bortizkeri hori, non ikusten da azken finean, hartzen dugunean, maskulinitatearekin lotutako hainbat espazioetan eta gureak bebai direla eta hartu behar ditugunak, non orduan halako violentzia jaso egiten ditugu gizonen aldetik.
hainbat emakumen batzutan bebai dauz, ze pasaren egunean nik ikusi neban, bideo batzu bai, emakumea, bete a fregar, emakumeak izan da. Osa, gero ja beste debate bat dago hor, baina oso bortitza da joatea eta txiki-txikitatik hori pairatzen dabe umeek, da brutala, zenolako frustrazioak botatzen dabien helduek umeen kontra, zenolako irudie ematen ari dotzegu. Badidez, 12-13 urteko neskato bat nahi dauela kiroletan ibili futbolean beti lotuta izan dela mutiekaz, halako gauzak izan da, kenduko jako ze jogoak, esango da, joateko eta gozatzeko beharrean urtengo banaz, violazio baten mehatxuarekin, eta ez da aldatzen. Nik aldera retoriko bat dekot. Hau, salagarria izan da guztiz, sorpresa izan da norbaitentzat horrelako albiste bat entzutea. Kasunetan birale egin da, baina zenbatetan gertatzen da, zuek esan duzu, zenbatetan gertatzen da birale izan barik. Eta oso argia da, zuek esan duzu, ez decir, machismoa, homofobia eta bar, strukturalak dira, bai. Baina zen nolako dimentsio hartzen du horrelako egoeratan eta gehien bat kirol eta hainbat kirolekin lotuta. Baina hori oso argia da, ze violentziaren kultura hor guztiz barruan dau. Emoten du kasu honetan, irainak botatzen egon diren gizonak izan dira, kanpotik kanpo egon direla. Hau da, ez dela estadioaren barruan. Baina hori jendeak entzuten zuen, inork ez zuen deitu polizia. Inork ez zuen deitu polizia, ze hori mehatxu bat da, hori delitu bat da, eta hori egorroto delitu bat da ganera. Edo gitzinez, izan leike. Eta hor, inork ez du polizia deitu. Seguro nekez, ze hain ohituta gaude horrelako jarretara guztiz normalizatu ditugula. Eta hau ez da bi gazte zoroen kontu bat, Izarrek esan du. Nola, askotan gurasoak diren, aitak diren, hor dauzenak oiukatzen. Eta hori, kirola ikusi dugun mundu guztiak ikusi du. Mundu guztiak. Eta benetan kezkagarria da. Emakume kirolariaren egunerokotasuna zaila da, berez, zer nolako ikusgarritasuna emoten zaie, bai soldatetan, bai telebistetan, eta bar. Horri gehitzea hau, egunerokotasuna omen dela, benetan, da tristea. Zuk dinozuna gorroto delitua izan lekelan ikustu dut dela, zergaitik, bortizkeria aplikatzeko mehatxoa egiten dozkue, eta desaten dut aplikatu, ze azken finean egiten dagena da euren misoginia erakutsi. Eta aplikatu nahi gaituzte, edo nahi digute, izan da, bortizkeri hori, zergaitik, sumisio baten ez gauzelako, edo ez dugulako nahi egon. Orduan, zer gertatzen da, gu hartu nahi ditugu maskulinizatuta izan diren espazioak. Nahi ditugu hartu kaleak, nahi ditugu hartu gureak direlako. Orduan, zer gertatzen da, aplikatuko ditu dela zuenganako zigorrak. Zergatik, gorroto gaituztelako. Badauz piloak gizon, emakumeak gorroto gaituztela. Orduan, oso gogorra da. Eta egunerokotasunean, eta egotea kalean, eta entzutea. Ni, helduna, erreflexio oso sakon batera, non gizon bat hasten danean feminismoaren inguruan berbaiten, nik ez dute eztabaidatzen. Beste gauza bat da, etortzea, adibidez, erreko handan moduen, eta esatia behitu izan, edo tal, horren inguruan, pedagogiaren aldetik egingo dugu, gura duguna, berba egingo dugu, eztabaida, baina pasaren egunean entzun behar nun, eta jaia apurtu hostien, gizonak bebai bortzatutak izaten direla, eta beldurra izaten dutela normalean kaletik dabiltzatan. Da, como, sakon egin, ez eizu, porque hau da, gure egunerokotasuna, eta da, pairatzea, violentzia edonon, eta pairatzea gainera, eta normalizatzea. Ze normalizatu egin dugu violentzia guztia. Eta badauz, hainbat eta hainbat emakume, non ez dabe identifikatzen violentzia horiek. Eta jasatzen dabe, eta bizi egiten dira horrekin. Eta oso gogorra da.
Eta ganera esaten duzunekin, eta gizon horrek esandakoa, gizonak ere bortzatuak izaten dira, eta beldurra pasatu dutera, bai, segurenik egia da, baina eske erroa bardina da, patriarkatuaren eragina. Ez dakit nori irakurri nion, ez dago ezer arriskutsuagorik maskulinitate fragil bat baino. Eta egia da, eta justo kasu honetan kirolean emoten dana, eta are gehiago futbolan dala, edo izan dala, nik esango nuke, oraindik dala, maskulinitatearen sumun maksimo eta sakratu hori, hor ikusten dutenean, zikera haien taldeak galtzen baizik, eta emakumeak jolasten, kanpoko emakumeak jolasten behar da, hor egiten da, misoginia, razismo, homofobia bat iburrio bat, normaltzat hartzen duguna, normaltzat edo ikotzat, ez dut, ja, barneratuta dekogu, baina ez, haiek daukate be barneratuta erantzun hori. Eta erroa, bardinara, heteropatriarkatu zikin eta arrotzau. Amaitu beharren gaude, denborario geratzen ari gara, baina aipatu nahi nuke amaitzeko, zuka izan duzu, maskulinitate fragilarena, eta zeuk esan duzu lehenago, gizon askok emakumeak gorroto dituztela, agian maskulinitate fragil horrekin lotuta, gorroto baino ez zutaten beldurra izango, futbolean kasu honetan jokatzen ari den emakume bat, berena zela ulertzen zuten postu batean edo ikustearena, ez? Ba hori, maskulinitate fragil, maskulinitate hegemoniko horretan dagoen goiko postu bat nork bete behar dago, gizon batek. Orduan, bueno, dana lotuta. Boterea galtzea. Hori da. Boterea. Ederki, esan dakoa denborario gelditzen ari da, Izar Castillo eta Eneko Ander Romero, eskerrik asko, gaur gurekin izateagatik eta horren arte. Zuei. Eta honaino beraz, gaurko saioa gu bihar itzuliko gara, beti bezala, iluntzeko 9:04 gutxietan, gaueko 10 bitarteko tarte honetan, egunak emandakoren gakoak zuei helarazteko, bihar arte beraz, eta ondo izan. Pilotalekutik, uda amaiera honetan, iraila pare honetan, jakin badakizue buruko erremonte txapelketa jokatu hoi dela eta